Orain, azken proba bezala. Gaur egun, abiadura oso modan dago, azkar bizi gara, autoan azkar ibiltzen gara, eta abiadura handiko trena inposatu nahi digute. Errealitatea horrela izanik, abiadura handiko puntuak ariketa proposatzen dizuegu. Hau da, hiru minututan alik eta puntu gehien zenek botatzen dituen. Zortziko txikian, talde bereko bikideren artean, horrela eta hasita. Hain abiadura haundian kantatu beharragian zer iruditzen zaizu Asier Meiegin kasu. Abiadura handia da zuen erabakia, hori dezue kontatu, horai beste aikontatu. Egia da ideia ona, gainera oso sakona, behitu hortxe jende asko, nik ikusten dut. Edarto, hori xe pentsatzen dut, hortxe daude potetruk, zuek mozkortu gaur baietz. Hor dago nere laguna, edo nere ezaguna, ezin naizarekin sartu, baina nere eta gozatu. Benga si erri xiluta, ni berriz murgilu, jode hor darazte jendea, buru gutxi gauza. Batzutan zera alaia, oso motiko alaia, baina lehen guzua hori da lehen pausua. Esan didazu alaia, hori xe gauza garaia, naiz batzutan nago fin, enaiz alaia, Martin. Zu ezera negurzina eta ez da zera fina. Zer egingo zaio bat, hola nago gustora. Bueno, puntua itsegika, hasi zaite irritzika. Iru, luze, iru minuto, ja bukatuta punto. Bueno, ez segiko dugu, jarraitzea da helburu. Eta hori xerita, ez aldago txirita. Bakarrik uzi zaituzte, baina ez ezazu uste horren eta bozkatuta. Deno guzti hau egota kulpa eramango zaitugu, kotxea badugu gu. Zagero fotea kartzera, gubako azkaztetxera, jorto jen kontzertua, beharra aipatua, urretxuko taldea da. Eta rematen dit ikara, onak izango aldira. Onak igual zikira, buenazko zela zinera, izango dugu aukera, ta esango dutote, begatxeri gaitezen.